Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, saioari hasiera emango diogu, eta hasteko, eskerrak eman hizkuntza politikarako sailburuordeari, herri agintarioi, erakunden ordezkarioi eta guztiei. Gaur hemen 61 pertsona egongo gara, aurrez aurre. Hasiera batean ekitaldia antolatu genuenan oraindik ere murrizketak zeuden eta 30erako lekua eman ziguten. Zorionez beste egoera batean gaude eta 30 lagun baino gehiago batu ahal izan gara hemen Euskalduna Jauregian. Etxetik, edo lantokitik, pantailaren bestaldean beste 220 pertsona, gutxienez. Ziur gaur gehiago konektatuko direla. Eskerrik asko guztiei hor egoteagatik. Gaur hizkuntzen kudeaketan praktika onak proiektua aurkeztuko dugu. Proiektu honek, aipatuko dut, 2 zutabe edo ardatz nagusi ditu, bata bilatzailea, web bilatzaile bat, praktikekin, eskuragarri izango ditu erakundeen praktikak modu irekian, hor egongo dira, behar duenarentzat, eta gaurko ekitaldia. Gaurko ekitaldia bera, bilatzailea aurkezteko, eta gaur ere izango dugu aukera, bertatik bertara, 4 erakunderen praktikak ikusteko, eta entzuteko. Eskerrik asko, zuei ere, gero apeatuko ditut enpresak, erakundeak. Eta hau izango da, gaurko egitaragua. 2 orduko saioa, 2 orduko saioa, egingo dugu, edukiak hor dituzue, proiektuaren aurkezpena, hor dituzue ere ikusiko ditugun praktika onak, Zikautxo, Satek, Fagor, Arrasate eta Emakunde, 2 erakunde publiko, 2 erakunde pribatu, bakoitzak bere praktikak aurkeztuko ditu, ez denak, baina praktika batzuk aurkezteko eskatu diegu eta halaxe egingo dugu. Eta 12etan saioari amaiera emango diogu. Baina hasteko, saioari hasiera emateko hitza emango diot Miren Dobarani, hizkuntza politikarako sailburuordea. Miren, aurrera. Egunon guztioi, eskerrik asko gaur hemen zaudeten enpresa eta erakunde publikoei, eta eskerrik asko batez ere pandemian zehar zuen erakundeetan aurrera egin ahal izateko egin dituzuen egokitzapen eta lanagaitik. Osasun larrialdiaren unerik larrienak atzera utzi ditugunean enpresek eta erakunde publikoek ilusioz ekin diogu zabaldu den aro berriari. Egoera latz honetan gure enpresek, gure erakundeek, beste behin ere frogatu dute gaitasun handia dutela, gaitasun handia dugula herri honetan edozein motatako krisiari aurre egiteko. Eta gainera enpresa txiki eta ertainek, gure herrian gehiengoa zareten horiek beti erakutsi duzue gizarte erantzukizuna. Gure gizartearen ondoan eraiki dituzuelako zuen proiektuak. Gaurko saioak ere gizarte erantzukizun horrekin badu hartu emana. Gure gizarteak duen nahi eta gogoa delako gure hizkuntza, euskara, lan munduan ere erabiltzea gainerako hizkuntzakin batera. Gure familiek, herri honetako familiek apustu sendoa egin dute, beraien seme-alabak gure hizkuntza propioan hezteko. Naiz eta guraso askok herri honetan euskara menperatzen ez duten. Eta orain denon erantzukizuna da euskara esparru eta arlo guztietara zabaltzea. Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko plana, 2023, onartu zuen, eta eragile eta erakunde desberdinekin elkarlanean garatu zen plana lehenengo aldiz. Gure helburuetako bat da euskara planak enpresetan garatzeko laguntzak eta programak indartzea. Eta horretarako beste zenbait ekimenen artean, enpresen kudeaketa sisteman, hizkuntzen kudeaketa integratzeko beharra eta jarraibideak zabaltzeko konpromisoa hartu genuen. Eta Euskalitekin batera gainera elkarlanean gida praktikoa atera dugu. Kudeaketa aurreratuaren ikuspegitik, hizkuntzen kudeaketarako garrantzitsuak diren alderdiak enpresaren kudeaketa sisteman integratzeko bidea lantzen du gida praktiko honek. Gida erabilgarria da oso, aurrerapausoak ematen laguntzeko diseinatua dago eta gida aplikatzeko prestakuntza ematen ari gara, hasita gaudaia Donostian goi-karguei prestakuntza hori ematen. Gizarte eleanitz honetan, lan munduak hizkuntzen kudeaketari heldu behar dio ezinbestez.
Hurrengo 10 urteotan gure herrian langile asko erretiro hartu eta gazteak sartuko dira lanean enpresetan, erakundeetan. Gazte eleanitzak eta euskaraz ikasi dutenak. Ezin diegu esan herri honetako hizkuntza propioa eta ofiziala alde batera uzteko ikasketak bukatzen direnean. Zertarako egin dugu ahalegin ikaragarri handia hezkuntza sisteman bestela. Eta zorionez, gure enpresetan, gida hori autera aurretik ere hizkuntzen kudeaketan egiten ari diren enpresa asko hor daude, ezta? Beraien praktika onak ezagutzera gatoz gaur, elkarrengandik ikastera eta hemetik aurrera praktika on horiek ezagutzeko tresna oso eraginkorra izango dugu eskuartean. Enpresetan ere euskarak lekua izan behar du, baina hizkuntza bakoitza jakin behar dugu non, nola eta zertarako erabiliko duen, ezta? Enpresa bakoitzak. Eta hausnarketa horretan, euskarak lekua izan behar du, marka eta irudia nortasunarekin lotu behar dira, eta gure ustez, horrek guztiak, gizartearekiko erantzukizuna, adieraziko duelako, euskal gazteen talentua erakarriko duelako, lehenengo aldiz ari dira gure gazteak euskara planen inguruan ere galdetzen, elkarrizketetan, eta hori oso positiboa. Langileen arteko kohesiorako ere ona dela uste dugu, eta balio erantzi horrek uste dugu lehiakortasunean eta jasangarritasunean ere eragingo duelako. Erakunde publikoei dagokienean ostera, gure erakundeon betebeharra da herri honetan, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzea. Egia da bide luzea egin dugula, baina oraindik erakunde batzuetan ez gara gai gure herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko. Talde horretatik aukera ezin hobea dugu administrazioetara sartzen ari diren belaunaldi berriekin, euskaldunak direlako, eleanitzak direlako, eta nik uste dut euskara plan sendoekin eta orain ditugun baliabide teknologikoekin kapaz izan behar dugula hurrengo urteotan jauzi kualitatibo bat emateko. Lan hizkuntzari dagokionean, seguruenez, baina zerbitzu hizkuntzan 100% bermatu behar ditugu gure herritarren hizkuntza eskubideak. Hori posible da eta egin behar dugu. Lan hizkuntzari dagokionez, urrats sendoak emateko aukera daukagu eta oso praktika honak ditugu gainera jarraitu ahal izateko. Gaur ezagutuko dugun plataforma hau bizia izango da, praktika honak bilatzez gain ereduak ere partekatuko ditu, eta beraz, nik uste dut aurrerantzean tresna baliagarria izatea espero dugula. Sarean lan egin behar dugu, herri honetan gauzak aurrera ateratzen ditugun moduan, eta komentatu nahi dizuet bakarrik, aste honetan, pasadan astean izan garela Bruselasen, gure hizkuntza estrategia asaltzen, eta zelan esaten ziguten batzordekideek, hor diputatu desberdinak zeuden, eta zelan esaten ziguten, ez da? Ze herri txikia zareten, eta zenbat esperientzia arlo guztietakoak ekartzen dituzuen Europara, ez da? Hau da, animatu, eredugarriak gara Europan, eta uste dute arlo guztietan ditugula praktika onak, eta nahiko nuke hizkuntzari dagokionean ere, hizkuntza kudeaketan Europan gu aurreratuenak izatea, eta kontuan izan gu eredu garela gainerako Europako hizkuntza gutxituentzako. Europako hizkuntza gutxituak guri begira daude, gure praktikei begira daude, eremu diferentetan euskara zelan zabaltzen ari garen galdetzen dute, eta horretarako ere animatzen zaituet. Danean gara eredugarriak, eta horrek motibatu behar gaitu aurrera egiteko. Guk hemen herri txikia izan arren daukagun talentua da, daukagun motivazioa da, gure motorra, eta eskerrak emon. Gure hizkuntzaren garapena guk egiten ez badugu ez du inork egingo, eta inor badago ez da, horretarako aktibo dana ideiak dituena eta motibatuta dagoena, zuek zarete, beraz, eskerrik asko, eta ia osatzen dugun olako gune potente bat, praktika honekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren. Proiektua aurkeztuko dugu, Sailburuordeak esan duen bezala, nik uste dut proiektu hau gizarte erantzukizunarekin lotuta dagoela, eskuzabaltasunarekin lotuta dago. Oso proiektu arrakastatua izan da, eta orain hasi gara, baina abiapuntua oso ona izan da. Guk erakundeoi
eskatu dizuegu praktikak aurkezteko eta egin duzue. Zuen ezagutza konpartitu duzue, partekatu duzue. Eta hau, herri honetan, nik esango nuke, konstante badela. Ez dakit barrenatuta daukagun, kultura den, baina Euskaliten askotan egin izan dugu, horretara ere dedikatzen gara, Euskaliten egiten dugun gauza asko dira, zuen ezagutza konpartitzea, zabaltzea erakundeen artean, eta beti izan dugu oso harrera ona erakundeen aldetik. Eta proiektu honetan ere izan dugu. Gero ikusiko ditugu zenbakia, baina hasteko ez dago bat ere gaizki. Mirenek ere esan du, osatuko da. Osatuko dugu proiektua, joango gara garatzen urteekin, praktika gehiago, erakunde gehiago, gai gehiago, baina, hau hasteko, helburua. Proiektuaren helburua, eta ora aipatzen dira, Salburu ordeak ere, aipatutako hitz batzuk, kudeaketa aurreratua, integrazioa, proiektu horren helburua izan da, horien inguruko praktika honak identifikatzea eta zabaltzea. Eta horretarako, esan bezala, web bilatzaile bat izango dugu, badaukagu ja, modu librean sartu eta praktika horiek ikusteko, PDF formatuan, modu errazan gero ikusiko dugu, modu oso intuitiboan, oso erraza da, ez dauka komplikazio askorik, eta bestea, ekitaldi publikoa. Interneten bidez ari zareten hori, ez gaude gela horretan, gela txikiagoa da. Atzo, umei esaten nien Euskalduna Jauregian egongo nintzela, eta esaten zuten, pirritxe eta porrotx bezala. Beste maila batean. Gustatuko litzaideak niri ere horrelako profesionaltasuna izatea eta horrelako publikoa izatea. Baina Euskalduna Jauregian gaude, ez? Zorionez, urte eta erdi pasa ondoren, horrelako ekitaldiak egin ditzakegu, ez? Jendearekin, elkar ikusi, gero kafe hartu, etxetik zaudetenok ez duzu aukera hori izango, bai. Bueno, hori da proiektua. Eta hori aipatzen da kudeaketa aurreratua. Eta zer da kudeaketa aurreratua? Bueno, erakundeetan, gauza asko egin behar ditugu, erakundea kudeatu behar ditugu, modu asko daude, eta hau da bat, filosofia bat, erakunde bat, gidatzeko, administratzeko, lideratzeko. Lehiakortasuna helburu, eta hau egia da sektore batzuetan lehiakortasuna, osasun sektorean, hezkuntzan, gizartekintzan, eraginkortasunaz. Eraginkortasunari aritu gaitezke. Modu eraginkorrenean aritzeko, baina filosofia honekin interes taldeen beharrak, interes talde guztien beharrak, pertsonak, langileak, gizartea, hornitzaileak, bezeroak, guzti horien nahiak modu orekatuan asetzeko helburua dauka filosofia honek. Bezeroa garrantzitsua dira, baina langileak ere. Akziodunak, gure jabeak garrantzitsua dira, baina gizartea ere bai. Interes talde horien beharrak modu orekatuan asetzea ez da bat erraza. Baina horrek emango dio ere iraunkortasuna erakundeari. Beraz hori ere garrantzitsua da. Eta nolakoa izaten da, edo nolakoa izan beharko luke erakunde aurreratu batek? Hor jarri ditut zenbait kontu, ez ditut erakurriko denak, baina horrelako erakunde batean lan egitea gustatuko litzaiguke. Estrategia argia duena, badakiela nora joan behar duen eta zein bide jarraitu, bezero herritarrak ondo hartatzen dituena, lotura sortu duena beraiekin, beste erakundeekin aliantzak dituenak, elkarlanean dagoen erakundea, gizartean eragin positiboa daukan erakundea, pertsonak zaintzen dituen erakundea, horrelako da erakunde aurreratu bat, berritzailea, sistematika daukana, gauzak hobetzeko, planifikatzeko, neurtzeko, hori da erakunde aurreratu bat. Ez dago perfekziorik, Porretzek esaten zuen, perfektoa sosoa da. Ez dago perfekziori, pertsonak ere ez gara perfektuak, erakundeak ez gara perfektuak. Kontua ez da bikaina izatea. Kontua da filosofia hau barrenatuta izatea eta koherentea izatea. Gero gauza batzuk aterako zaizkigu ondo, beste batzuk ez, eta erakunde bat kudeatzea ez da bat ere erraza. Baina behintzat filosofia hau buruan izan beharko genuke. Zer ez da kudeaketa aurreratua hizkuntzen ikuspegitik? Nik uste dut egoera hauek ezagutzen ditugula erakundeetan, ez?
Ez da berdina erakundeetan hizkuntza bat erabiltzea eta kudeatzea. Hizkuntzak erabili izan dira beti. Hau euskalduna da, euskaraz egiten du. Batzuetan euskaraz egiten du bezeroekin, beste batzuetan ez. Hori, edo ingelesarekin, nek ingelesa dauka, egin dezala bezeroekin ingelesez. Baina ez da berdina. Kudeatzeak esan nahi du, erakundeak argi duela noiz, nola eta norekin erabili behar den hizkuntza bakoitza. Erakundeak diodanen da, erakundeak erabaki bat hartu duela, eta erabaki horrekin, gainerako pertsonek, argi dutela, noiz, nola eta norekin erabili behar den. Bigarren puntuarekin lotuta dago, ez dago pertsonen menpe. Galdero oso euskalduna da. Orduan euskaraz egiten du beti, oso ondo. Saria galderri. Ez da hori. Ezin da egon hizkuntzaren kontua pertsonen arabera. Ezin da. Beste kontu asko ez dauden bezala erakundeetan. Hau ez da laguntalde bat, erakundeak ez dira laguntaldea. Lagunak izan ditzakegu, baina ez da berdina. Orduan, hor agertzen da, zer ez den kudeaketa horratua hizkuntzen ikuspegitik. Ez dagoenean epe luzeko ikuspegirik. Ez dakigu nora joan behar dugun. Ez dakigu zerbitzu hizkuntza bermatu behar dugun, edo lan hizkuntzan zer estenatoki nahi dugun gure erakundean. Ez daukagu argi. Hori ez baldin badugu argi, emango ditugun pausoak izango dira, auskalo, nora iristeko. Ardura ez daudenean argi, edo pentsatzen dugunean, hizkuntzen ardura dela pertsona baten ardura. Hizkuntzen kontu, hor dator. Lehen ere, aspaldi, kalitate kontuekin ere gertatzen zen bezala. Kalitate ardura, orain adierazleak, ez dakit neurketak, hori bere kontua dira, ez. Bidea zure kontua dira. Inkoherentzia aipatzen da hor, erakundean hartzen diren erabaki eta ekintza asko, erakundeak esaten duren kontra dijoa zenean. Eta hori askotan gertatzen da. Hau oso errotuta daukagu, baina gero hau erosten dugu, software bat erosten dugu, eta bakarrik ingelesez, edo bakarrik gaztelaniaz. Edo euskara oso garrantzitsua da, hizkuntza garrantzitsua da, baina gero kontratatzeko orduan ez ditugu hizkuntzak baloratzen, edo ez daukagu eskakizunik. Gauza horiek filosofiaren kontra, edo esaten dugunaren kontra dijoaz, hori inkoherentzia da. Eta ez dagoenean integratuta. Nik uste dut errealitate bat dela, erakundeetan sistema paraleloak sortu izan ditugula gauza askotarako. Kalitate kontuetan, ingurumenean, prebentzioan, berdintasunean, genero berdintasunean, hizkuntzen kudeaketan, eta orduan sistemak, ez gauza asko sortzen dira. Eta hori hasiera batean normala da. Hasten garenean beti sortzen ditugu gauza berriak, hori normala da. Baina momenturen batean hartu behar da erabakia gauzak integratzeko. Bakoitza bere lekuan joan behar da. Bestela, sistema paraleloekin ezin dugu funtzionatu. Eta, batzutan, egoeraren berri ez dakigu nola gauden ere. Aldiz, erakunde bat hizkuntzaren ikuspegitik aurreratua izango da, lehen aipatu bezala, erakunde horrek erabaki duenean, estrategiaren arabera, ez pertsona bakar batek erabaki duelako, edo euskal honork erabaki duelako, estrategiari begira, merkatuari begira, gizarteari begira, bezeroei begira, langilei begira, informazio horrekin guztiarekin hartu duelako erabaki bat. Eta da, hizkuntzak non, nola eta noiz erabili behar dituen. Eta hori bete behar da. Erabaki hori erakundeak hartu duelako. Eta ez edozein modutan gainera. Kudeaketa sisteman integratuta dagoelako prozesu eta jardueretan. Liderrek bultzatzen dutelako eta langile barneratuta dutelako. Badakigu liderren garrantzia zein den. Ez da berdina, seguretan hor daukagun hor goian, ez da berdina, baina ez da bakarrik hori. Pertsona asko daude hor. Hizkuntza irizpidea betetzen direnean, baina ez dira, lehen bezala, esaten genuena, ez dira hizkuntzarekin ardura duen pertsonaren irizpideak. Komunikazio ardura duna banaiz, nire lana da, komunikatzeko orduan, hizkuntza irizpideak kontutan hartzea. Edo bezeroa hartatu behar badut, nire lana da, nire erantzukizuna da, hizkuntza irizpidea betetzea. Nik badakit zeintzu dien aplikatzen zaizkidan irizpideak. Gaitasuna eta erabilera uztartuta daudenean, hemen hizkuntza gaitasuna 180, zenbat erabiltzen da? Hor dago kontua. Ez da bakarrik gaitasuna izatea. Eta askotan gertatzen zaiguna zer da? Gaitasuna badagoela, baina ez baldin badago erabilerarik, gaitasunak ere bera egingo du, normala den bezala, ez baldin bada erabiltzen. Ordan hori erakundearak ere zehaztu beharko du, erabili behar duzu. Ez da hemen gaitasun kontu bat. Hemen erabili behar duzu, honekin eta honetarako. Ordan, hau da, erakunde bat,
aurreratua hizkuntzaren ikuspegitik. Baina ez da erraza, bai? Eta hau ez da erraza, Bilbon gaude, bai? Bilbon gaude. Eta Bilbon egoera bada, bai? Bizkaian beste bat, bai? Euskal Herrian beste bat. Ez da erraza. Erakundeek lehentasun asko ditu. Bai? Eta ez da, eta hau, ez dakit sorpresa izango den, baina ez dut uste, erakundeen lehentasuna ez da hizkuntza kudeatzea. Ez da. Bai? Erakunde baten lehentasuna izango da, saltzea, bezeroak lortzea, bezeroak zaintzea, herritarra hartatzea, bai? Baina ez da lehentasun bat. Bai? Kontua da, zenbait erakunderetzako legea dela, eta orduan lehentasun bilakatzen da, bai? Bete beharrezkoa da. Eta beste batzuentzako, ba izango da, bezeroekin komunikatzeko, langileekin komunikatzeko, ba, hizkuntza bat. Baina, erakundeen egoeran da, azkenan lehentasunak izaten dira, iaia egunerokoak, erakunde askotan dira, ba hori, ba gaur zer eta bihar zer, ez dute epe luzera ere kudeatzen, eta horrek ekartzen duena da gauzak ez direla planifikatzen, ez direla kudeatzen. Eta hor, hizkuntza galtzaile ateratzen da askotan. Bai? Eta erakunde asko ditugu, euskaraz funtzionatzen dutenak, baina ez dutena hizkuntza kudeatzen, eta orduan hor ere nabaritzen da, pertsonen araberako kontu bat dela. Ez? Bilatzaile honek edo proiektu honek, bueno, nahi duena da bide horretan laguntzea, ez? Erakundei, bueno, pues laguntza bat ematea honetan. Baina oso garrantzitsua da, orain esango dudana, ez? Aurrekoa ere bai, baina ere. Jakin behar dugu aurretik zein den gure arazoa, non daukagun arazoa. Bilatzailean praktika asko ikusiko ditugu, baina ez baldin badaukagu arazorik gure erakundetan, ba hor sartu gaitezke ikusi aize interesgarria, begira hau, baina aurrena da jakitea zer bilatzen ari garen. Eta horretarako identifikatuta izan beharko genuke zein den gure arazoa, non daukagu arazoa. Langileen hizkuntzen erabileran, bezeroen zerbitzu emateko orduan daukagun puntu horretan, integrazioan, hizkuntza politika definitzeko orduan, non daukagu arazoa. Eta gero, gongo gara, hizkuntza praktika hoien bila. Baina horrena, identifikatu beharko dugu zein den daukagun gabezia, non daukagun guk arazoa. Bilatzailea, bueno, hasteko, ikustu garrantzitsua dela guk hau ere zehaztea, ez? Hau da, erakundei bidali genien mezua, mezu horretan hau esaten genien. Bueno, ziur gaude praktikak dituzuela, praktika ona dituzuela. Eta esaten genien, praktika bat ez da izan behar formula magiko bat, ez da izan behar kriston berrikuntza. Praktika ona guretzako, maila honetan, eta bilatzaile honetan praktika ona izango da, zuei emaitza onak, eman dizuen tresna, dinamika, edo egiteko modu bat. Hori, eta hor bigarren paragrafoan esaten da, agian zuretzako hau normala da, baina beste batentzako ez da normala izango. Eta agian arazoa dauka hor, eta zure praktika ikusita, ostras, onbila piztu ingo zaio eta baliagarria izan daiteke guretzako. Hau da bilatzailearen helburua. Batzuei, enpresa batzuei, erakunde batzuei funtzionatu dien hori hemen jartzea eskuragarri besteentzako. Azkenean da tresna dira, eta ikusi behar duguna da, ze tresna erabili behar dugun daukagun arazoa konpontzeko. Bakoitza gauza baterako balio du. Hemen daudenak, badakigu zertarako balio duten, gehienak. Esandakoa, 56 praktika ditugu bilatzailean eta 30 erakundetatik iritsi zaizkigu praktika horiek. Hau da, hasiera bat, baina oso hasiera ona da. 56 praktika izatea. Torren urtean, gehiago izango ditugu, eta joango gara hori elikatzen, osatzen, baina hasteko oso ondo dago. Eskerrik asko, eskerrik asko praktika horiek aurkeztu dituzuen erakunde guztioi. Hemen batzuk zaudete, hor dituzue erakundeen izenak, bilatzailean gero sartuko zarete, eta hor ikusiko dituzue dandanak, baina hemen daude erakundeen eta enpresen logoak, hor zaudete 30 enpresa. Eta hau da bilatzailea. Hemen tranpa txiki bat egingo dugu, ez dizuegu lotura emango, zuei, hemen zaudetelako, baina
Interneten bidez jarraitzen ari direnak, lotura ematen baldin badugu, hasiko dira, saltzeatzen hasiko dira ikusten, eta orduan gero ez digute kasurik egingo. Orduan, ez dugu loturarik emango, bai? Amaiera artean. Bai, hau da, marketingeko hori lehengo mailan ematen den kontu bat, ez? Itzarotea, ez? Eta horrela, amaieran bai emango dugu loturari. Baina, bueno, hau da, diapositiba batean, hau da bilatzaia. Bai, hor agertzen dira bilaketa eremuak, bai, bilaketa aukerak, eta hor azpian praktikak. Bilaketa aukerak, bilatzaile batek izan behar ditu, bilaketa aukerak, balau dira. Erreferentzi marko estandarren elementuaren araberakoa, kudeaketa aurreratuaren ereduaren elementuaren arabera, hitz-gako batzuk identifikatu ditugu, bai, gaiaren arabera eta sektoreka. Bai. Kontu txiki bat, egiten baldin badu referentzi marko estandarren elementua, lehenengo elementua kudeaketa aurreratuaren ez dakiz elementua hitz-gako bat eta sektorea industria, bagian ez da egongo praktika askorik. Bai, orduan, praktika bilatzeko orduan, hor izan behar dugu kontuan, zer bilatu nahi dugun, bai, zehazki. Esan dakoa, referentzia marko estandarren elementua, hor dituzue 6 elementuak, referentzia marko estandarreko 6 elementuen hor azaltzen dira, desplegable horretan, kudeaketa aurreratuaren ereduaren elementuak 6 dira ere, estrategia, bezeroak, pertsonak, berrikuntza, gizartea eta emaitzak, hitz-gakoak, guk identifikatu ditugunak, ikusita jasotako praktikak, hauek, barrako komunikazioa, kanpo harremanak, adibidez, gizartarekin konpromisoan 2 praktika ditugu. Langileren euskararen areagotzea hitz-gako horrekin 10 bat praktika ditugu. Ez daude, makinak, adibidez hor jartzen du makinak, eta hor 2 praktika ditugu ere, makinak euskaraz jar daitezkeela ikusteko. Ez da kontua esatea, baina nik ere zailtasuna ditu, hor praktika batzu dituzu, ikus dezazun egingarria dela. Industria enpresa batean, makinak euskaraz ere jar daitezkeela eta jarraibideak eta bar eta bar. Ezinezkoa ez da. Kostatuko zaigu, hau ez da egiten goizetik gau, baina egingarria da. Horretarako ere praktika batzuk jarri ditugu. Eta sektorea, eta hemen ikusiko duzu, praktika kopurua sektore bakoitzeko. Gure asmoa da, hau ikusita ere, hezkuntzatik praktika gehiago iristen zaizkigun, osasun sektoretik, administrazio, hor agertzen da administrazio publiko, baina hezkuntzakoak adibidez publikoa dira biak, Armeria Eskola eta EHU. Eta osasun sektorean ere osatek daukagu publikoa dena. Hori da, administrazio publikoa da, administrazio publiko delako. Eta daukagu lehendakaritza, HPS, Emakunde, Markinak Udala. Eta horrela agertuko da. Horrela agertuko dira praktikak, eta hor ematen baldin badiogu tituluari, klik egiten badugu hemen edo hemen, zabalduko zaigu PDF batean praktika hori. Eta ez da bakarrik praktika, gero ikusiko dugu, baina ez da bakarrik praktika, PDF batean. Hor ere aurkituko duzue, erakunde horren harremanetarako datu batzuk. Erakunde guztiei eskatu diegu, nahi izan ez gero, hau borondatezkoa zen, betetzea, erakundeko solaskidearen izena, e-maila eta telefonoa jartzea. Zertarako, nik praktika hau irakurtzen balin badut, baina zalantza balin baditut, edo, ostras, hau oso interesgarria da, gustatuko litzateke zurekin egotea, erakusten didazun bertatik bertara praktika hau. Aukera daukagu hori egiteko. Erakunde gehienek bete dute. Beraz, aukera hori ere badugu. Praktika gustatzen zaigu? Deituko diot. Deituko diot, Mikeli. Hitz egingo dugu. Horretarako ere bada bilatzaile hau. Ez da bakarrik irakurtzeko, baizik eta harreman horiek ere sortzeko. Esan dako, bilatzailearen lotura, gerozeago. Horrein gerozeago, amabiak laurden gutzeagotan edo. Edo auskalo, igual 11:30, badazpada. Eta orain ikusiko ditugu, izango ditugu, bilatzailean dauden praktika horiek, aurkeztuko dizkigute, lau erakunde. Zuei eskerrik asko, hemen ere egoteagatik, eta hasiko gara, erakundeekin, aurrena, Zikautxo izango dugu, Kotxon Juaristi,
ibilbide luzea dauka Zikautxok hizkuntzen kudeaketan, eta horregatik ere interesatzen zitzaigun ere, bi ikuspegi daude hemen, bi erakunde daude hizkuntzen kudeaketaz aritzen direnak. Ez da bakarrik euskara kudeatzea, euskara ere bai, baina ikusiko ditugun adibideetan, hemen planta, lantoki asko daude munduan zehar, bezeroak ere ez daude bakarrik hemen, edo gainera berezik kanpoan daude, eta horrek esan nahi duk hizkuntza baino gehiago kudatu behar dugula, ez? Eta hori interesgarria da, askotan esaten dugu, ez da bakarrik euskara, hizkuntza gehiago kudatu behar, ja, bai noski, hasi, hizkuntzen kudeaketa egin, bai? Eta, bueno, ikusiko ditugu adibideak. Gotxon, edo zunean. Bueno, egunon danoi, ia nerviosona zen ipintzen da, ondo kontetote den gauzak. Vale. Bueno, lehen da biziren nik uste dut, Zikautxo zer den, ez da, Zikautxo enpresa industrial bat da. 50 urte daroi ez da Zikautxo mundu mailan, eta kautxotik sortu ginen enpresa bat daga, eta gero jarraitzen dugu material polimerikuk, ez, plastikura beho dugu eta gauzak eitzen. Zuentzako ezagun modun ikusteko, hor eskerrin agertzen da, hemen agertzen da, hau adibidez, hau danok esautuko zuen, txin labadora bat dano dukezu, ez da, dan sarreran dukezuena goma grise, olako piezak fabriketan dugu, edo kotxitako beste pieza ezberdin pilo bat, eta besti eskuman ikusten dana, adibidez horre digu mien jolas parkitan botaten dizen koloritako kautxuek, ez da. Orduan, arlo batzutan zentrautegaz, eta hortxe kautxoz lantzen jarraitzen dugu, ez da. Kooperatiba bat ega, ni hor historia guzti, honen barne, presidente eguna kooperatiba horretan, 12 urte zein dute kooperatiba horretan presidente, eta hortik datorri historia guzti honen oinarri bat, ez da. Eta gero, hizkuntzakin lotutek aldarrik aipatzen izen dabe modun, guk kanpun planta ezberdina dukeguz Txekia, Zaragoza, Espainian, baina gero Txekia, Eslovakia, Rumania dukeguz Europan, Txina eta India Asian, eta Mexikon dukeguz beste bat USA, Estatu Batuak, zona hori hornitzeko, ez da. Orduan, horren ondorixoz, hizkuntzak badauki ezer esan bat hemen. Geroko aurkezpena nik esango neuke, beste horri batzu daz, baina orokorrin hauxe dela esango neuke, hauxe diapositibi bakarrik eukitxe behia, azalpen osu emoteko kapazidade eukiko neuke, ez da. Azken baten, hemen ikusten da guk zeibilbide erondogun eta zer eta nondik jungazen, ez da. Ikusten duzuen mugun Zikautxo sortu zen 1971an. Eta ja, hitze hartzen bazuebe, sorreran ja hitze eukizan kontuetan euskeri. Kontuetan izan gule harti baikaz, oso euskaldun zona bat, eta ondarrotarrak sortu ben modu baten esan da Zikautxo. Ondarrotarrak badak izo ekerzala, eta honek betik gatz pixkak emoten dugu, eta oso gogorrak di zentzu horretan. Eta horrei esker aurrera joteko aukeri eukidugu. Da Zikautxo hitze bera da kooperatiba C, industrial I de kautxo. Da ikusten duzuen mogun kautxo ja ziratik euskeraz jarri zan. Eta hor jente pilo bat azizan ja euskerazko gauzak egiten, ez da. Eta gauzak geniala da aurra jungien, eta gero ja aldu zen egun bat euskera plana jartzi, ez da. 2002. Baina gero filketan basari 2002 eta 2012 horretan tarte bat egon zan, danin pasetan dana, ez da, azkenin gauzak eitzen di borondatez eta gentian esfortzuan arabera. Eta hor ze pasetan da, gentia aspertu itzen dela. Dagoen zan hortalde bat, lanien egon zana, baina azkenin aspertu zana. Batez be, nik esango nuke hiru gauzak eitxik, azkenin borondatez eitzen duzu lana, zure lana eta euskeri bultzatzi ez da erreza, bisek ustartzi egatxa, gero euen gentie esan langileek, ez eukienak erabakisek hartzeko aukeraik. Azken baten, ni makinan eitzen du lana eta euskeri bultzatzen du, baina ez dugu erabakik hartzeko aukeraik. Eta gero beste aldetik, zeuen atzetik zuzendaritzi edo kontseilu errektorin apoioik esan dugun, ez da. Azken baten gauza batzuk, garrantzitzu edizenak gauzak aurrera egiteko eta ebenak freno bat emon arlo honetan, ez da. Orduan, 2009 sartu nintzenin, hasi ginen gauzak egin nahirik, eta gero urrengo etorren guztixe, atzetik etorre pixkat.
ni sartu eta gero beste talde bat atzetik ondalako eta jentik lagundu delako, bai, ez? Borondatezko jenti beti biherrazten da gauzak aurrera eruteko, ezta? Baina, klaro, apur bat helburu hori zen, ezta? Pertsonen dependentxe ez izetie, erabakixek hartzeko kapazitateik, ni lehendakarixen nintzen ja, orduan lehendakarixek hartzen dugu ja, erabakixek hartzeko kapazitatea dukenez, erabakixek, eta gauzak aurrera botatzen dira martxa horretan, ezta? Eta gu hasi ginen, gauza asko indegu esan, baina gero japonesen tipora hasi ginen, kopia-pega betikue, guginte ginen nun baitxa, da ikusten, zuek hori itxen duzue, geupen gogu. Zuek hori itxen duzue, geupen gogu. Guginen gauzak eitzen, ezta? Eta hortik gero sortu genuen hizkuntza politika bat, sartu gendu zen gauzak prozedura ezberdinetan, gero bikainera sartu ginen, baina bikainera sartzie esan bikain eukitzeko helburuaz. Osea, gutzako bikain izen zen lagun barri bat, lagun garrixe dinot, ze izen zen geure maili neurtzeko erabat. Gauza asko ingendu zen, 2012 eta aurretik aztxe, baina esaten da nungaz guk zenbat dakigu edo zenbat deukegu inde zikautxon euskerian maili hobetzeko, ezta? Noron bikai aurkeztu ginen, eta gure ustez, zilarra atateko esperantzik genuen, eta urria, eta genuen segundu, kasue, hau. Baina helburu beti be izen da maile hobetzen juteko. Ez bikain lortu biogu eta urri biogu beste enpresa asko gendan modun, ezta? Eta hortik jarraitzu gendun, beste gauza ezberdinek eitzen ikusiko desan moduen. Orduan, oin bi praktika modun aurkezten duguz, baina erakiz esan, bata bestiaz lotute doien gauza bat. Azkenin, bata amaitzen dain besti jarraipen amototzen. Eta gure tartien ikusten duzu modun, euskera plana. Hasi ginen hor 2000 jamar, beti entzute zen euskera plana. Gure dudi pixkatu esan, ezta? Guia, 1989 Txekian planta bat ipinitxe genuen, ipini genduen gainera lehenengo dokumentuanak eduzien zikautxoan esan barrinek, bertxun, eta txekupe euskeraz irakurtzen zio esan. Ekizen nuen ipini eta, listo. Esan hori gauza logiku esan daigun, ezta? Orduan, esaten genuen, zer bi euskera plan bat, ala hizkuntza plan bat, ezta? Eta bide horretan hasi ginen hizkuntza plan bat eitzeko asmutan. Eta hortik sortu zen HPO, hizkuntza politika orokor bat. Hartu gendun esan M referentzia markue, betiko helen esaldu duzenak, ezta? Irudixe, dokumentu, pertsonak eta bar, hartu gendun hori, eta landu gendun eta gendun geure hizkuntza politika bat zikautxora egokitzut, ezta? Eta gauza ezberdinek zehaztute, dokumentuko lan idatziko dio, lanengo di, eta puntu importantina zein izen zen, zein da hizkuntza franko, ez da, ez azken baten, guk kanpoko enpresakin, gure enpresakin, inglesez eitzen dugu, orduan, erabakixi ez esan, ingeles apiniko gu, hizkuntza franko esan dugu, baina gero tokixen tokikue, esan dugu, orduan, berretxun zein da, berretxun euskera zeinarde eitzen da, baina hizkuntza tokian tokiku euskeri da. Erde iztogo astu zen Mexikon be badukau, hori be hortxe mantentzen dugu, ezta? Baina azken baten esaten genuen, inglesa denentzako, baina tokian tokikue. Eta hemen, hau lantzen juteko, beti izan dugun gauza bat, ez da, Sirimirixa modun jonga, 2010, 13 heldu ginen, Sirimirixa modun ja, jenti bustitxe gero, ez da? Ja, erakutzitxe zer eitzen gendun, eta nondik inoa izan, ez da? Eta orduan ja 2013 honetan onartzen da hizkuntza politiki, onartzen da kontseilu errektorik, kooperatiboko arduranek eta zuzendarietzik. Orduan ja, babes bat deuke honek. Orduan, babes horrek laguntzen dau gauzak aurre zuten. Eta gero, urrengo pausu, klaro, zein da, behin hori onartute, hori sisteman barneratzi, ez da. Orduan, engendu zen, prozedura ezberdinez, enpresa industrial baten oitzutegaz prozedurak, auditorixak eta horreko gauzak pasetan. Orduan, hasi ginen eitzen, prozedura ezberdinek emek ekarritxeko bide horretatik eta hizkuntza politika orokor horretan oinartxute, ezta. Eta burka sartzen jun ginen prozedura ezberdinetan eta ja planteetan, plan estrategikora begire, txertatzie gauza ezberdinak egiteko kapazitatea edukitzeko, ezta.
Horregaz lortu nahi genuen, betiko dependentzia kentzia. Azken batean, zu sisteman barneatzen badozu, eta plan estrategiko baten ipintzen badozu zure helburuek, baina horrek bermatu itxezaitu aurrera juten, ez da? Da orduan, 2017 jaz txertatu genuen gure hizkuntza politika hori. Azken batean, hizkuntza politika sortu genuen, baina han egoezen gauza danak, baina enbizin urrengo 4 urtitan sartzen jun, ez da? Eta orduan, ja, zuzendaritzi be implikau etxen dozuz. Azken batean, lehen esaten da momentu baten galderra gaipetu dago, makinak, ez da? Klaro, makinak oin erosten genduzen, baina erosten genduen, edozein hizkuntzatan. Baina on ja, igual diruik ezpadaz, igual hori beste kontu bada, ez da, dirue bebada hemen, eta orduan, makina bat euskaraz ipintzi, 6.000 euro balizo, igual ez dozu etxe, baina pentsau etxen dozu ipini mizule. Orduan ja, txip aldaketa bat sortzen da. Eta orduan, horregaz hasi ginen ja barneratzen gauzak, eta bigarren epealdixen be bardin, ez da? Ze pasau da hemen? Ja, jentik ez da, hizkuntza politiki ja ingendun, eta ja maitxute gauzak, ez da? Baina, hizkuntza bat ez da amaitzen sekulo gauzak eitzen, ez da? Azken baten, eguneratzen zoa izan ninin, gauzak eitzen eta eitzen jumio guz, ez da? Eta hemen bigarren plan estrategikun bai ja sartu gendun, ze gauza asko ja egin degeunk esan, baina hemen zein da ezberdintasune? Ezberdintasune izan da ja adierazle batzuk sartzen hasi gazela. Azken baten, zelan dakizu ondozo izan edo ez, ze hemen tarte horretan atzabe euslanen laguntziaz bikainera atzabe orkestu ginen. Barriro be, eta gendun urrie, baina gauzak geixe inbira zen zen, ekintza ezberdin pilo bat hartu bidea zen zen, eta, hobetu ingendun gero maio, bai? Eta, hemen ja zertzuk sartzen duguz. Adierazle asko atareik ez, ezta? Ematen guk beti izan dugune da, dato bat eta behar bada sisteman dauela. Azkenin pertsona baten menpe bada kalkuluk eitzen da estel baten apuntik hartzen, hori izta sistematik datoren gauza bat, eta ez dauke baliotasunik, ez da? Orduan zer emide, sistematik datozen gauza batzuk, ez da? Da hor, batzuk ipini duguzenak adibidez, hizkuntza gaitasuna, dokumentazioa eta RP bebai, guk RP bentaja bat dukau beste batzun aldik, guk dukau sistema bat garapenin geu hasi ginenin zikautxon sortu zana eta euskera barneatuta dukena. Hemen jente asko SAP erabiltzen dago industrian, eta zailtasun batzu da, guk ja euskeraz daukegulez, bentaja bat da hori. Nakaba, adierazle horrek, adibide moduen ipintxetxua hemen, eta azken baten, lehen esan dugu moduen, guk daukegu jenti bezeruekin alemanez enbidabena, edo frantzesez enbidabena, edo inglesez enbidabena. Inglesa, aparte, hizkuntza franko izen da enpresen artien, gutzako garrantzitu da, ezta. Orduan ja, zigazena da, jentian hizkuntza maila ezagutzen. Orduan bakotxak, pertsona bakotxak daukez, beran, gure RP barrun sisteman zeintzuk hizkuntza jakimiko leuko esan ipinitxe, eta hor daukegu euren maile, daukegu mailak apinitxe B1, B2, C1, C2, ezagune dizen mailak, ezta? Eta orduan jarraipen bat eitzeko aukeri dukegu. Eta hori izango litzake, hori momentun datu kataten gabiz, baina gero urrengo pausu izanbiko dugu, apurka-apurke horrek hobetzen juti, ezta? Eta gero ipinitxe dukegune, pertsonak profilen arabera, lanpostuen arabera lotzen dira. Orduan, zuk nahi bozu lanpostu batera jun, zure maila hemen da, ez podozu betetan, maila hori lortzen alegin duiko ezinak, ez da? Eta gero dokumentazioa, sistemetako dokumentupe, azken baten, hor ikusten dozu emun daz hizkuntza ezberdinak. Momentu baten hasi ginenin hau taula hau eta adierazle hauenek ataten, kontretu ginen euskeraz dokumentazioa geixa egunkela, inglesez edo gaztelaniaz baino. Hemen egiz esan den ezautena, daukegu zena da euskeraz, inglesez eta erderaz ixe euneko dokumentazioa, danak esango neuke egin dauzela. Claro, gero Txekia, Eslovakia, Rumania honek hizkuntza probat ezberdin hau dizenak, hor ja ez dugu danak ez daukegu ze eguneratute. Bai daukegu zena da sistemak adibidez, segurtasuneko gauzak dizenak, por defecto eskatzen dizenak, baina beste asko ez daukeguz.
azkenien enpresa industrial bat ga eta diru irabazteko ga, orduan, itzulpen bat eitxi, edo ez dakiz ema dokumento itzultzik, kostetan bada ekiz, itxen da, apurka-apurka, ez da, ezin da inartu danak eta oine itzultitxuaz danak romanora, danak eslovakora, eta gaztetan dozuz 200.000 euro, inok ez irakurteko egal, ez da. Orduan, gabiz jokatzen bide horretan, baina buru galdu barik. Eta horretxeaz, nik esango nuke, ongino beste gauza asko badauzela itxeko, azken baten hemen txemodun gu laguntzeko preste beti ongaz, ekalderri bialduan hori, gu prest laguntzeko, zepagaz hor jarraitzen dugu leharti bain euskara batzorde baten, euskara gileak sartutegaz, guk beti eukidugu lehen esan dutena, ez? Guk kopia-pega itxen hasi ginenetik, guk baten batek balixo batze laguntzeko presgaz. Orduan, horraxe arte, eskertuko neuke niri eta zikautxoi lagunduzkoen bi pertsona, Ramon eta Miel, zegorri nigaz aparte eurek izen diau bultzatzen lagundu damenak, eta baten batek zoze gero da, gu laguntzeko prest. Besteik ez. Eskerrik asko, Jotzeon. Epatu dugu lehen, ez? Erakunde interesgarria, ibilbideagatik, eta gero ere integrazioaren bidea ere nola jarraitu duzuen, ez? Lehen epatu dugu ere, naturala dela gauza berriak sortzea, prozedurak, ez? Hor ikusi dugu ere 9-tik, 5 eta nola pasatu zareten, hori ere nik uste dut ibilbide naturala dela. Estrategian ikusi dugu 15garrena, ez? 15garren lerroa, ez? Hizkuntzarena. Horrek esan nahi du beste 14 gutxienez daudela. Eta hori horrela da, erakundeetan beste lehentasun, beste kontu asko daudela antzeko, ez? Hizkuntzarena ere. Orduan hor kontua da, lekua egitea, behar duen lekua erakundearen estrategiaren arabera. Erakunde publikoa balin bagara, bagian ez da izango 15garrena. Izan daiteke, ez da, bengoa, 5garrena, 7garrena, auskalo, ez? Baina ez da ziurrenik maila berean egongo, ez? Horregatik garrantzitsua da erakundeak hizkuntzen pisua, hizkuntza bakoitzak izan behar duen pisua, lekua, eta horren inguruan hausnarketa egitea estrategiaren arabera, interes taldeen arabera. Orain, sektorez aldatuko dugu, eta osasun sektorera joango da, erakunde publikoak, osatek ezea, Lander Solozabal, aurrez. Egunon denoi, eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik. Egia da Zikautxoren azalpena entzun ostean, pasako garela Championsetik segunda regionalera, Izan ere, gu hasi berriak gara euskararen normalizazioaren bidea egiten eta guretzat garrantzitsua da hemen egotea zuekin batera. Osasungintzaren esparruko sozietate publikoa da Osatek, osasun sailaren azpian kokatua eta Osakidetzaren zerbitzuak egiten dituena. Duela 30 urte sortu ginen, eta gure egitekoen artean batez ere erresonantzia magnetikoak daude, eta zerbitzu nagusi hori osatze aldera ikerkuntza eta irakaskuntza ere jorratzen ditugu. 250 langile ditugu, bi multzotan banatuta. Batetik, langile gehienak osasun zerbitzu asistentzialak eskaintzen, EAEko 10 ospitale eta ambulatoriotan, eta bestetik, 21 langile zerbitzu orokorren bulegoan Bilbon, Indautxuko Bizkaia plazan. Esan bezala, denbora laburra daramagu euskara sustatzeko politikekin. Laster 3 urte beteko dira gure lehen euskara plana onartu eta martxan jarri genuenetik. Eta urte hauetan egindakoen artean, batzuk aipatzearren, ez? Euskara batzordea osatu eta martxan jarri, hizkuntza normalizazioko teknikariaren lanpostua sortu, hizkuntza ofizialak nola erabili behar ditugun erabaki eta langileen artean zabaldu, langilei urtero euskarazko prestakuntza eskaini, euskara ikasi, hobetu eta erabili dezaten, bikain ziurtagirearen dinamikan sartu,
iaz Zumarragan dugun zentroan lortu genuen, eta aurten Eibarren dugun zentroa ebaluatuko dute. Eta kanpainak egin langile euskaldunak identifikatzeko. Eta praktika honetara etorrita, gaur bi aurkeztuko dizkizuet hemen, labur-labur, eta biak doaz bete-betean gure helburu nagusiaren norabidean. Eguneroko lanean, euskara gehiago erabiltzea. Lehenengoari deitu diogu Aldaitz dinamika Bizkaia plazako bulegoan. Zuetako askok ezagutuko duzu Aldaitz eta horren baitan dauden metodologiak, eusle elkarrizketak, ulertzaioak. Hoien helburua da parte hartzaileen hizkuntza ohiturak aldatzea, euren artean euskara gehiago erabili dezaten. Esan behar dugu, Aldaitz ikerketaren sustatzaile nagusia Peio Jauregi dela, eta harekin batera Euskal Herriko Unibertsitatea, Soziolinguistika klusterra eta beste entitate batzuk. Eta, interneten daukazue informazio eta material guztia. Guk egin genuena izan zen, duela 2 urte gai honi buruz Gasteizen antolatu zen mintegira joan, apunte honak hartu, interneten dagoen material guztia aztertu, eta osagai guztiekin metodologiaren diseinu espezifikoa egin gure egoerara moldatuta, Bizkaia plazako bulegoan. Labur esan da, euskaraldia txiki eta pribatu moduko bat prestatu genuen, baina luzeagoa eta neurtuagoa. Dinamika martxan jarri genuenean, Bizkaia plazako bulegoan 18 langile ginen, eta horietatik erdiek euskara maila nahikoa zuten ulertu eta komunikatzeko. 9 horiekin diagnostiko bat egin genuen, jakiteko batetik, zein zen euren arteko harreman mapa, eta bestetik, 6 hizkuntzatan ziren harreman horiek. Eta ikusi genuen 9 horiek, euskara maila nahikoa izan arren, ez zutela ahal eta nahi beste erabiltzen lanean, hainbat arrazoirengatik, ez? Urtetako ohitura, laneko gaiak eta dinamika, hanka sartzeko beldurra, eta bar. Orduan diagnostikoa egin eta gero, 2020ko irailean, deitu genien bilera batera, eta bilera hartan, dinamika azaldu eta aurkeztu genien, euskara gehiago erabiltzeko ariketa praktiko batzuk egin genituen, komunikazio teknika eta estrategia batzuk azaldu genituen, oztopoak eta arriskuak aurreikusi genituen, eta amaieran proposamena egin genien. Ia 8 astez ariketa egin nahi ote zuten. 8 astez jarraian, euskara ahalik eta gehien erabiltzeko. Lanean zauden bitartean, euren artean, ahoz eta idatziz, eta egoera formal eta informaletan. Aho batez erantzun zuten baietz. Eta zelan egin genuen ariketa? 9 pertsona horiek, 3 taldetan banatu genituen, euskara mailaren arabera. Talde bakoitzak, konpromiso eta betekizun maila batzuen. Batzuek adibidez, gaztelaniaz egin zezaketen, belarri prest modukoak, eta beste batzuek ezin zuten, hau bizi modukoak. Aste bakoitzaren amaieran, fitxa baten bidez, erabaki behar zuten jarraitu edo ez, eta zehaztu behar zuten nola hitz egin zuten besteekin eta besteek haiekin. Lehen ariketa 2020an egin genuen eta bigarrena aurten egin dugu. Eta ariketa bien artean egin ditugu erabileraren neurketak, egin ditugu balorazio bilerak eta egin ditugu bestelako dinamikak. Beti ere, helburuari eusteko eta gaiari buruzko hausnarketa eta ahalduntzea sustatzeko. Grafiko honen ezkerreko partean ikusten duzue, zein zen abiapuntua orain dela urte terdi. 1-tik 4rako eskala batean, 1 dena gaztelaniaz, eta 4 dena euskaraz, 2,9koa zuen taldeak. Lehen ariketa egin ostean, 3,45 igo ginen, eta ariketa amaituta, relajazio fasean, eta beti gertatzen den bezala, apur bat jaitsi ginen, 3,35. Baina, hasieran baino nabarmen gorago. Apirila bitartean, hainbat dinamikaren bidez, gure zoru linguistikoa elikatu
eta indartu genuen apur bat, 3,40 eraman da. Eta aurten, bigarren ariketari ekin genion, apirilean hasi eta ekainera arte. Gure orain arteko zabaia lortuta, 3,82. Orain atxeden fasean gaude, erronkaren tentsio hori apur bat jaitsita, baina ikusten duzuenez, goranzko joera orokorrarekin. Irudi honetan prozesuaren beste perspektiba bat duzue. Hasi ginenean, duela 15 hilabete, 9 pertsona horien arteko elkarrizketetatik, 3tik bat gaztelania zen, gorriz. Denborarekin gorri hori joan gara gutxitzen, gero ezabatu egin genuen, eta orain kopuru minimoetan daukagu. Eta bestetik, euskara hutsezko berde ilunez eta euskara nagusi duten elkarrizketak, berde argiz, hasieran 40% ziren bien artean, eta bi ariketak egin eta gero lortu dugu 85%ra ekartzea. Beraz, eta datuak objektiboki aztertuta, esango dugu, emaitza onak lortu ditugula nahiko epe laburrean, eta orain parte hartzaileek lehen, baino askoz gehiago erabiltzen dutela euskara lanean. Datorren urtearen hasieran 3. ariketa egingo dugu, eta berrikuntzarik handiena izango da, beste parte hartzaile bat sartuko dugula dinamikan, 10. Gure asmoa da dinamika hau denborarekin finkatzen joatea, eta parte hartzaileen arteko hizkuntza ohitura berriak egonkortzea, euskaraz lan egin dezaten. Bigarren praktika ona, gida hau da, gure zentro guztietan erabiltzen duguna, langileek jakiteko batez ere, nola egin behar zaien harrera herritarrei. Honekin lotuta esan behar dut, gure euskara plan osoa bideratuta dagoela, neurri handi batean, euskara zerbitzu hizkuntza bihurtzera. Batetik, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu eta bermatu behar ditugulako. Eta bestetik, argi dugulako kalitatezko zerbitzu asistentzial publikoa euskaraz ere eskaini behar dela. Horregatik, erabaki genuen gida hau egin eta langile guztiei zabaltzea, paperean eta intraneten. Tresna lagungarri eta eraginkor modura. Ezin hobeto erantzuten diolako euskara planaren helburu nagusi horri. Gainera gida hau gure urteroko euskarazko prestakuntza planean txertatuta dugu, eta horrela, bai mintza praktika taldeetan eta bai euskara ikasteko taldeetan, gida hau erabiltzen dute oinarri modura. Eguneroko egoerak, elkarrizketak eta hiztegia lantzeko. Eta nola egin genuen gida hau, ikusi genuen Osakidetzak bazituela eginda antzeko gida batzuk, euskara hutsez eta arloka, pediatria, harrera, medikuntza orokorra eta bar. Haiekin jarri ginen harremanetan eta baimen eskatu genien gure gida propioa egiteko, haien ideia horretan oinarrituta. Beraz, eduki batzuk aldatuta eta gure gai eta terminologiara ekarrita diseinatu genuen gure gida. Baina guk erabaki genuen bi hizkuntzetan egitea, gure langile guztiek erabili ahal izateko. Euskaraz ez dakitenek, ikasten dabiltzanek eta euskaldunek. Eta horretaz gain, esan behar dugu, arlo asistentzialeko gure langile batzuk, asko inplikatu zirela eta asko lagundu zutela atal batzuk egiten. Gidak 6 atal ditu guztira, eta lehenengo hau da seguruenik garrantzitsuena. Batetik, euskara eta gaztelania erabiltzeko osateken irizpideak agertzen dira. Langile guztiek jakiteko nola erabili behar dituzten bi hizkuntza ofizialak lanean, ahoz eta idatziz, kanpora begira eta barrura begira. Bestetik, komunikazio hobetzeko aholku orokor batzuk ematen dira. Esaterako, lehen hitza euskaraz izatea beti, hizkera ulertu erraza erabiltzea, telefonoz astiro berba egitea, pazienteari entzutea, eta bar.
Eta punturik importantenean, eta hau da gidarik satirik handien hartzen duena, agertzen dira gure zentroetako eguneroko laneko elkarrizketa ohikoenak, bai telefonoz eta bai aurrez aurre. Hau da, gure langileek zer esaten, zer galdetzen eta zer eskatzen dioten pazienteari, ondoko lankideari edo Osakidetzako langileei. Eta elkarrizketa horiek antolatuta daude langileen estamentuen arabera, gure kasuan dira idazkariak, laguntzaileak eta teknikariak, probaren pausuen arabera, pazienteari deitu hitzordua emateko, pazienteari harrera egin zentroan, makina gelara lagundu eta bar, eta proba motaren arabera, adibidez urdaiarena, prostatarena, esteena eta bar. Eta lehen esan bezala, atal hau langileek beraiek egin zuten, eta ahozkoaren isla izan zedin saiatu ginen, hizkera zuzen eta argiarekin. Bigarren atalean, euskaraz lan egitean sortzen zaizkigun ohiko zalantza batzuk sartu ditugu. Zenbakiak zelan erabili, orduak, datak, pazientea lasaitzeko esapuneak, aginduak nola eman, ohiko akatsak, eta bar. Hirugarren atala, laneko oinarrizko hiztegi batek osatzen du. 500 termino ditu, gaztelania euskara norabidean jarrita, eta bertan agertzen dira arlo asistentzialean gehien erabiltzen diren berbak. Hiztegiarekin langile guztiak eroso sentitzeko, leku desberdinetako hitzak sartu genituen, adibidez, astearte martitzen, ireki zabaldu edo hitzaldi amatatu, eta baita ere hitz teknikoak eta orokorrak kombinatu genituen, adibidez, zerbikal lepoko, estegorri esofago edo femur izterrezur. Hiztegiarekin batera, ikusten duzuenez, irudi batzuk ere badaude, hezurrak, organoak eta gorputzatalak modu bizualagoan ikasteko. Eta laugarren puntuan, langileei azaltzen zaie, zeintzuk diren euskara ikasi eta euskaraz lan egiteko gaur egun eskura ditugun baliabideak. Itzultzaile neuronalak, zuzentzaile ortografikoak, hiztegiak, webguneak, eta bar. Eta amaitzeko, 5. puntuan, oinarrizko ideia eta datu soziolinguistikoak sartu genituen. Gure ustez ezinbestekoa delako langileek jakitea ze egoeratan dagoen osatek eta gizartea. Hau da, zenbat euskaldun dauden, zenbat erabiltzen den, zeintzuk diren jarrera nagusiak, zergatik den garrantzitsua euskarazko zerbitzua eskaintzea, nola jokatu paziente euskaldun baten aurrean, zer den eskaintza aktiboa, eta abar. 6. eta azken puntuan, besterik gabe, gure hizkuntza politikarekin lotutako dokumentu importantenen berri ematen diegu, denek jakiteko zen markotan mugitzen garen. Eta aurrera begira gure asmoa da, gida zabaltzen jarraitzea, eta akaso 2 edo 3 urte barru, hurrengo edizioa ateratzea, eguneratua eta hobetua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Lander, osateken esperientzia saltzeagatik. Ikusten duzuen bezala 2 praktika azaldu dizkigu. Bata ohiturak aldatzeko, erabilera, euskararen erabilera bultzatzeko langileen artean, horietako batzuk ere baditugu bilatzailean, zein zaila den ohiturak aldatzea, eta lehen aipatu, ikustu dugu, Gotxonek, zuk aipatu duzu, hizkuntzen kudeaketa ez dela proiektu bat 2 urtetarako edo 5 urterako, ez da amaituko, langile berriak etortzen zaizkigulako lanera, bezero berriak, herritar berriak, zerbitzu berriak eskaintzen ditugulako, aplikazio teknologia berriak ateratzen dira, eta beti dago hor zerbait lantzeko, ez? Orduan, ohituren aldaketa hori, eta gero
zerbitzu hizkuntzarena, ez? Zen garrantzitsua den hor ere erabilerarekin lotuta, ez? Ez da bakarrik gaitasun kontu bat, erabili behar da. Orduan, batzuetan ez dakigu nola erabili, eta nik uste dut, gida hau adibide polita dela, ez? Ez dakit zen mailatan zaudeten, baina eskertzen dut horrelako praktika bat. Eskertzen dut, erakunde asko daude, 4., 5. mailan edo hor patio batean jolasten, ez? Orduan, oraindik ere, ibilbide asko daude erakunde horiek, eta batzutan horrelako zerbait behar dute. Beren lanerako nola eta zer aplikatu, ez? Nola erabili eta ze hizkuntza eta ze lan azkenean aplikatu kontu hauek guztiak, ez? Orduan, hau oso praktikoa iruditzen zait gidarena. Bueno, eta hurrengoa, orain industriara berriro, bai? Fagor Arrasate, Jesus Larrañaga, sistemen arduraduna, eta hori garrantzitsua da, sistemen arduraduna. Bai, osan dute, baditu beste kontu asko kudeatzeko, horien artean ere, orain hitz egingo dugu hizkuntzen ikuspegitik, bai? Baina sistemen ardura horretatik, horrela. Duela urte batzuk, Euskara teknikaria etorri zen eregana. Ohizkoa daukagun bezalaxe urteko helburuak finkatzeko. Ze helburu, zer ekintza martxan ipintzeko. Haura bukatu gendunean, honela esan nion. Hau ondo dago, egin duguna ondo dago, baina uste dut, gure departamentatik egin leik egun ekarpenik handiena Euskara planari, da benetan Euskara plana kudeatzeko sistema bat bihurtu. Eta ez zidan ulertu. Berriro saiatuko naiz. Jesus Larrañaga naiz, Fagor Arrasatetik nator. Hemen azalduko dizuet gutxi gorabehera zertara dedikatzen garen. Hor daukezue, gure logoa, nor garen, gure nortasuna adierazten duena, eta gu makina diseinatzaile eta fabrikantea gara. Batez ere, toki puntuan ondagoen, automobilgintzarako gure bezeroek egiten duten piezak, ateak, kapoak, alboak, guk egiten dizkigun makinak pieza horrekin izateko, adibidez, prentsa mekanikoak eta hidraulikoak. Badauko beste sektore bat, eta da altzairuzko bobinak mozteko makinak eta makinen lineak ere saltzen dizkiegu gure bezeroei. Eta azkenik, 3. negozioa da etxetresnarena. Hau adibidez, osgailu baten ateak ero gorputzak fabrikatzeko baitaren makinek eskaintzen diogu gure bezeroei. Hortara dedikatzen gara. Beraz, makinen inguruan da gure bizimodua fabrikan. Hor daukezu aurkibidea, lehenengo osatu ingo dute aurkezpena, Fagor Arrasateko aurkezpena, eta gero, datu batzuk emango dizkizuet, Euskara planaren ingurukoak. 3. puntu horretan hori izango da nire aurkezpenaren ardatza, nola hizkuntzen kudeaketa sistema zertan da hori, ze zati dauzkan, nola dagoen hori antolatuta. Azkenik, bi praktika honak azalduko ditut, labur-labur, eta gero baita ere, ikusteko nire ikuspegitik zein dan aurrian dauzkagun erronkak. Osatzeko hor daukazu gure iazko iraunkortasun memoriatik ataratako datu batzuk. Eta horietatik bi azpimarratuko nituzke. Lehenengo hau, gu oso fabrika esportatzailea gara. Munduan zehar saltzen dugu gehiengo handi bat. Eta horren nolabait eragina dauka, hezkuntzen arlo honetan. Bigarrenik, nun gauden? Hemen Euskal Herrian daukagun lantegietatik aparte, Alemanian, Estatu Batuetan oin eraikitzen ari gara, planta bat, Txinan, Mexikon eta Turkian, eta azkenen hori ez izan gurea zuzenian, guk kudeatutakoa. Beraz, munduan zabalduta gaude, beste batzuko baino gehiago, noski, baina horrek nolabait baldintzatu egiten gaitu. Hor daukazue, gure logoa ipini dut, pixka bat erakusteko nun kokatzen garan, ez bakarri gure delegazio komerziala, baizik eta nolabait lantegiak, txikiak, erondi izan arren, lantegiak ditugun tokiak.
Bueno, zer esan, gure Euskara planaren inguruan, bueno, guk orain dela 20 pare bat urte hasi ginen honekin. Osea, junzan mendean hasi ginen, baten du asko dala, Hor daukazue adierazle batzuk, Ahozko erabileraren inguruan, esan genezake, 22 urte hauetan, bikoiztu baina gehiago egin dugu. Orokorrean neurtzen den adierazle bada hori. Elebitasun tasari dagokionarien, hor daukazu, aurten egindako azkenengo neurketa, nahiko altua, esan dezakegu, 80% gaude, baina hala eta be, azpiko grafiko horrek erakusten diguna da, mapa linguistikoarena, naiz eta elebitasun tasain altua izan, erabiltzeko orduan, hau da guneka eta departamentuka taldeak egiterakoan saltasun gehiago dauzkago, ze askotan sortzen zaigu norbait, ulertzen ez dauena, eta beraz, ulerguna ez diren gune horrek 160 gora dauzkago oraindik. Beraz, badaukagu oraindik bidea egiteko, eta nun hobetu. Aurrera eginez, esan dizuet makina fabrikantea garela, eta hor, erdian ikusten duzuen hori, hau zetxik esaltzen da honela. Horiek engraneak dira, gure makinetan askotan engraneak daude, eta kudeaketa sistemak horrek, beste engrane txiki horrek, bultzatuak, erdiko hori bultzatua dago beste txiki horiekin, Zein da lehengoa? Oindanak ni banan asaltzeko asmoa neukan, baina horrela asaldu danez. Lehengoa zein da? Nik esango nuke bikain dela, bikaina asaldu zanetik, esaten digu, nolabait da gure iparri zarra, nolabait esateko, egin leike bide bat hemen, Beraz, goazen egitera. Hori ondo dago, baina oin azibiko gara lanean, gure baitan, gure barruan. Orduan, zein da horrengo pausua? Politika ezartzea, definitu politika bat. Politika da, nolabait jasotzen dagoena da, zein da gure epe luzerako bizio bat, nora nahi dugu jo, eta hori da azaltzen duena. Eta horre lagundu egiten da, pixka bat gauzak bere lekuan kokatzeko. Segura askotik gure politikak ez dira guztiak berdinak. Hori ondo dago, politika ja badaukagu, definituta oso hitz polita, jasota, baina oin, hasibiko gara gauza konkretatzen eta zehozer egiten, Eta hori, hurrengo urratsa, helburuak definitzea. Helburuak definitu, esateko, aurten, beste edozein sistemarekin, edozein departamentuetan egiten dugun bezala erraminta berdinak erabilita, baita ere, Euskara Planeko helburuak finkatu egiten ditugu. Urtero revisatu, eguneratu, eta horrela badakigu epe motzerako zertara dedikatu garen. Baina badakigu zertxo bai gehiago. Zein da hurrengo urratsa? Prozedura garatu. Prozedura gehienak, gure kasuan, daude pertsonal saileko prozesuekin lotuta. Hau da, hautaketa prozesuak, formakuntza prozesuak, barne eta kanpoko komunikaziorako prozesuak, baina baita ere beste hainbat eta hainbat prozesuetan, adibidez, inbertsioetan. Lehen aipatu duzu, makinak erosteko eta, guk hor sartzen ditugu, inbertsioko prozeduretan jasota daukagu ze irizpide bete behar diran. Konforme, prozedurak definitu egiten ditugu, definitu ostian komunikatu egiten dira, implantatu egiten ditugu, eta oin pasatzen gara ziklo honen bigarren zatira. Bigarren zati hori hasten da adierazleekin. Adierazleak, alde batetik lotura oso zuzena dakate helburuekin, azken finean helburuak neurtu egiten ditugu adierazle horiekin, lehen ikusi ditugu adibide batzuk, eta adierazle horrek eskatzen dute jarraipen bat. Beraz, euskara batzordea daude, horrei jarraipenak egiten diotenak, eta aztertu egiten dutenak, eta hartu beharreko neurriak nolabait hartzen dutenak, Horrekin batera, eta beste ikuspuntu batetik, behar bada kualitatiboagoa, auditoriak daude. Auditoriak ere, barne auditoriak egiten ditugu, erabat integratuta, hau da, gure sistema guztiak batera auditatzen dugu, eta horrek ematen digu, baita ere, hizkuntza sistemaren egoera nolakoa dan, eta zenolako konponketak, hobekuntzak egin behar ditugu. Eta bukatzeko,
azkena da, urtero zuzendaritzak egiten dagoen sistemaren errebizioa. Hor ere txertatuta daukagu, hizkuntzaren errebizioa. Eta hor, finkatu egiten dira, hurrengo urterako helburuak, lehentasunak eta zeintzuk izango diran. Beste sistema guztiekin batera. Eta hau da, kudeaketa sistema. Ez dakit ulertarazten naizen, ero ez, baina hori da bere garaian esplikatu niona eta egiten ari garena. Goazen hon ikustera, kudeaketa sistema honen barruan, gure bi praktika honak, bata lotuta dago politikarekin, hizkuntza politikarekin, eta bigarrena auditoriekin. Hemen zuzenean ipini dizuet, politika, gure kudeaketa politika, gure eskuluburutik zuzen hartuta, eta hor egin duguna da, bere garaian geneukan hasieran, ez dakit 2009an inguruan sortu genuen gure lehengo euskara politika, orduan euskara politika zan, eta 2016an hasi ginen horren rebizio bat egiten. Rebizio hori egin gendunean, sasoi berean, genbiltzan, lehen ikusi dugun bi filial horietatik martxan ipintzen. Hau da, Mexikokoa eta Alemanikoa. Orduan, hausnarketa hori, nola sasoi horretan ingendun, pentsan dugu, eta zergatik ez bihurtu hau hizkuntza politika, ze bagaude beste leku batzuetan ere bai, eta horrek zentzua dauka. Eta hemen daukazue, nola gelditu dira adibide batzuk. Hizkuntza politiketan irizpide gehiago daude, baina hemen daude adibide batzuk. Planteatu egiten da, bertako hizkuntzaren erabilera. Lehen Zikautxoren Gotzonek esan digun bezalaxe, noski, edozein tokitan bertako hizkuntza bultzatuko dugu, hemen bezalaxe, baita ere planteatzen da, izkuia paisaiaren inguruan, hau da, gure lantegian baldin bazaude, daukagun rotulazioak eta norabideak eta horrek ere bai, horretarako ere bai, irizpidea dauzkagu, eta baita ere, lantegietan, norabide orokorretan planteatzen da, bertako hizkuntza erabiliko da, baina baita ere ingelesa, zergatik, adibidez ni alemanera baldin banoio, bestela igual komuneko atia ere ez nuke aurkituko, komen ezaigu ere bai, inglesa erabiltzea hizkuntza franko bezala, lehen Zikautxoren esperientzan azaldu duten bezalaxe. Beste irizpide batzuk, hor daukazue, bezeroekin ze pasatzen jako guk, bezeroak gehienak kanpokoak dira, guretzat oso normala izaten da, behaiekin sinatzen ditugun kontratuetan azaltzia zein izango den hizkuntza ofiziala. Adibidez, bezero alemana baldin bada eskatuko digute, behaiekin daukagun hartu eman guztia alemanez izatea, baina ez hori bakarri baizik, eta gure makinetan doian softwarea ere bai hizkuntza horretan egotia, eta bar. Orduan, hori horrela da, gure sektorean horrela da, kontratuetan horrela jasota dago, eta noski bete egiten dugu. Eta hori ere jasota dago gure hizkuntza politika. Hor, tantaka batzuk utzi ditut, ikusteko zenolako irizpidea jasota dauden gure politika honetan. Bigarren praktika honari pasatuta, auditoriena, nola egiten ditugu auditoreak? Lehen ere komentatu dut, era integratu baten egiten dugu. Auditora bakarra egiten dugu, barne auditorea bakarra egiten dugu, eta gure sistema guztiak auditatzen dira batera. Hortarako hori egiteko, barne auditorak erabiltzen du halako egiaztapen zerrenda bat, eta egiaztapen zerrenda horretan, nolabait txertatu egin dugu, hizkuntza politikatik datozen irizpideak, eta baita ere prozeduretan jasota dauden irizpideak, betetzen dugun eroz ikusi alitzateko. Eta horretarako ere bai adibide bat ekarri dizuet. Hau da, hartu dut, hauek fitxa asko dauzkagu, nolabait auditoria egiten danean, arlo desberdina begiratzen dira, eta hau da horren adibide bat. Hau dago pertsonen arloko fitxa bada, konkretuki pertsonen hautaketa prozesuan dagokionari, eta hor berdez ikusi alduzue, zenolako ideiak ero irizpide jasota dauzkagun. 1.2an, adibidez, esaten dau, guk hautaketa prozesu baten gaude, normalian iragarkiak ipintzen ditugu, eta hor jarrita daukagu, horre bai euskeraz eta bai gaztelaniaz izan behar direla.
bueno, auditora begiratuko da, hori betetzen da, nire estan betetzen, eta listo. Vale. 1.3an, pertsona hautaketa prozesuan barruan ere bai, bakoitzak, lanpostu bakoitza dauka perfil linguistiko bat definituta, eta ikusten dugu, benetan hautatuko pertsone betetzen duten ero, hori ere, auditatu egiten dugu. Hirugarren puntua, 1.4an, dala, gu praktiketan etortzen zaizkigun pertsonak ere bai, baita ere definituta daukate halako mail minimo bat, eta da ulermen maila eduki behar dutela, eta hori ere bai auditora begiratuko du, betedan ero ez, dauden kasuetan. Horrela egiten dugu auditorak. Ikusten duzue, beste puntuak ez datoz, hizkuntza politikatik, dira beste arlo desberdinetatik, eta orduan, dana batera, integratu baten auditatu alizateko, horrela egiten dugu. Eta hori da, praktika hona. Eta azkenik, etorkizuna begira, zer daukagu, momentu honetan eskuartean, gaur egun, eskuartean daukagu gure erantzunkizun sozialaren sistema garatzea, daukagu ere bai informazioaren segurtasunaren sistema garatzea, eta baita ere, euskara planaren, hizkuntza planaren inguruko sistema osatu eta hobetzen jotea. Batez ere, 3 erronka horre daukagu gestio sistemetan, gaur egun, oraintxe bertan horretan lanean ari gara. Beraz, zein da gure erronka? Edozein kudeaketa sistema bezala hau, gurpila hau, engrane hau, etengabeko hobekuntza prozesu baten jarraitzea betirako. Horrela dira sistemak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jesus. Hau ere praktika hona da. Ikusten zuen nola mugitzen den, nire aurkezpenean esen ezer mugitzen. Eta egia da honek ematen diola beste kontu bat. Niri hau asko gustatu zait. Nik uste dut, batzuetan ematen du hizkuntzarekin ere, lehen esan duguna, tresna berriak sortu behar ditugula. Euskararen erabilera egiteko, hau, eta neurtzeko, hau, eta hau, eta hau. Hemen ikusten da, hau da integratzeko modu bat, integrazio adibide oso ona da. Bazegoen, Excel, suposatzen Excel bat dela, Excel hau sortuta zegoen, egiten zen, auditoretza hau egiten zen, baina egin beharrean beste bat, auditorea bat doa, badijoa, auditorea barrukoa, barruko sistema da, hori badijoa, eta orain etortzen da, euskara arduraduna, euskara teknika egitera, orain nire auditoretza, bai? Bueno, modu honetan integratuta dago, eta nik uste dut horrelako adibideak ere, egin ditzakegula, horrelako gauzak ere egin ditzakegula beste arlo batzuetan, Uste dut hau polita dela, ez dakik gero aplikatu dezakegun ala ez, baina behintzat ideia nik uste dut polita dela. Berriro jarri gut? Bai. Eta orain, beste sektore bat, sektore publikora begira, berriro, eta hemen eskerrik asko Nagore, eta eskerrik asko Zurine. Beste erakunde bat, lehenengo gitarragoa jaso bazenuten, orain dela 10 bat egun edo, beste erakunde bat agertzen zen, baina azkenengo momentuan arazo bat izan zuten eta ezin. Orduan esan geroen zer, 3 praktika, baina... Eta telefono altxatu, makunderi deitu eta esko eman ziguten. Eta pasadan astean izan zen. Orduan, eskerrik asko horren azkar eta horren ondo erantzuteagatik. Zure txandarren, eskerrik asko. Egunon guztioi, eskerrik asko, gutaz gogoratzeagatik eta aukera hau emateagatik. Euskaliteri eta bebai Eusko Jaurlaritzako politika hizkuntza sailburu ordetzari. Itzako plazerra izan da horrez erita egotea eta zuen praktika honak entzutea benetan. Eta nik uste dute pentsatu dezuten erramenta honek asko lagunduko gaituela orokorrean. Euskara sustatzen da maitatzen dugun guztioi, gero gure
erakundeetan eta aurrera egiteko, ez? Bueno, eta hau esan da, hor daukazute, Emakundeko argazkia. Beste esperientzekin konparatuta, guretzea oso etxe txikia da, jende gutxi gara, baina hor bai indargune potenteena dago, langileetan, pertsonetan bertan, ez? Emakunde bere egoitza Gasteizen dauko, eta gaur egun 38 langileko osatzen dute plantilla, ez? Eta, komentatu dizuedan bezalaxe, horiek dira, emakundek euskararen normaltasunan lan egiteko daukan indargunerik garrantzitsuena, pertsona horiek. Zergatik dinot hau, pertsona hauetatik 100% direlako gai euskaraz ulertzeko, eta 89%ak hizkuntza eskakizun betetze maila daukalako, hori alde batetik, ez? Pixka bat aurrera jarraitu baino lehenago, ni beti suposatzen dut Emakunde nahiko ezaguna dela, ze 1988tik sortuta dago, baina, pixka bat komentatuko dizuet, zeintzuk diren gure erronkak edo zertan egiten dugun lan, ez? Eta, esaten dizuedan bezalaxe, pasadan mendekoa gara gube bai, orain berdintasuna, justizia eta gizarte politika sailaren barne gaude, eta zer egiten dugu, berdintasun politikak bultzatu. Baina horretarako, hainbat estrategia martxan jarri behar dira, ze, baloreak aldatu behar ditugu, hori lehen komentatu duzuten bezalaxe, niretzako gauzarik zailena da, baina, horretan behar dugu. Eta hori egiteko, 38 pertsona horiek arloka banatzen ditugu. Daude bi arlo zeharkako arloak, administrazioa eta aholkularitza juridikoa, eta gero beste 4 arlo, plangintza, ikerketa eta dokumentazioa, lankidetza instituzionala, prestakuntza eta programak, berdintasun eskubideen defentsa eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrazteko arloa. Gero komentatuko dugun bezala, ahalegintzen gara bai plana, euskara plana, eta egiten ditugun ekintza guztiak zabaltzen eta jende guztia implikatzen, eta horretarako oso garrantzitsuak dira bai, egin dugun euskara batzordea, arlo guztietako gutxienez pertsona bat dago bertan sartuta, eta gero zuzendaritza taldea deitzen duguna, eta bertan daude zerbitzu buru guztiak, eta zuzendaria Izaskun Landaira eta ni neu. Eta euskararekin egiten ditugun ekintza guztiak, planak eta dana, beti ere zuzendaritza taldean partekatzen dira, gero etxe guztian, eta zuzendaritzaren oniritzia izan behar du. Ikusten duzuten bezalaxe, gero gizarte sentsibilizaziorako ekintzak egiten ditugu, herri agenteekin bai erlazio handia dakagu, eta gero gizarte beran dauden beste agenteekin ere lan asko egiten dugu. Horrek ere bai, gero ikusiko dugun bezalaxe, gure harremanak nolabait euskaraz egiteko edo ez egiteko garrantzia dauka, ez? Ahalmenak dauzen, ala ez. Nik Emakunden bakarrik 4 urte daramatzat, eta heldu nintzanean kriston lana zegoen eginda. Ze Emakundek Eusko Jaurlaritzaren 5. plangintzaldian hasi zen bere lehenengo euskara plana bultzatzen. Hor ikusiko dituzue bere momentuan 5. plangintza horrek ezarri zituen helburuak, eta lehenengo planak danak egin zituen bereganatu zituen, baina Emakundeko euskara planaren helburu nagusienak 2 izan ziren bere momentuan. Hizkuntza gaitasunean egindako aurrerakada erabileran ere isladatzea, ze komentatu dugun bezalaxe, gobernuan badauz perfilak eta kasu honetan bete beharreko gaitasuna, baina hortik haratago erabilera bultzatu behar zen, eta gero euskara lan hizkuntza izateko bideari ekitea. Orduan 2014tik horretan ari gara.
Eta, bueno, hemen komentatu diren estrategia batzuk egin ziren, da beste batzuk adibidez mintza saioak, berba laguna, eta 2017an eusle metodologiarekin hasi ginen bai, uste dute komentatu dezutela, zuek bai erabili dezutela, eta ordutik hona urte oro erabili dugu eusle metodologia hori bai. Gero, gobernuko 6. plangintzaldian, Euskararen plan estrategikoa gauzatu gendun, eta horre helburu nagusienak izan ziren, erabileran eragiten jarraitzea, Euskara lan hizkuntza izan dadin atzera bueltarik gabeko urratsak ematea, eta arduradunak erabilera planen kudeaketan inplikatzen jarraitzea eta erakunde osoa planean inplikatzea. Da, bueno, horretarako zenbait gidalerro edo zenbait ekintza jarri ditugu martxan, bata borondaterik haratago esaten duguna, ez? Eta da, pixkat komentatu dana, langileak prest egon behar direla euskaraz lan egiteko. Ez da egin, gu komentatzen dugu administrazioan sartzeko eta hautaketan eta perfil bat izateagatik puntu gehiago dituzu, aukera gehiago dituzu, baina hori borondatetik haratago joan behar da, lana euskaraz egin behar dugu. Orduan, gertatzen zaiguna, nola, langile guztiek gaitasun handia dute eta erakundearen tamaina txikia danez ere bai, asko ahalbidetzen digu bidea. Lehen komentatu dizuen eusle metodologia ere bai guretzat izan zen, erraztu zigun asko egonkortasuna eta ahozko erabilera gorantz egitea. 38 pertsonetatik 26 lagunek parte hartzen dute eusle metodologia horretan, 6 taldetan bananduta, eta 2 edo 3 aldiz egiten dugu neurketa, mintzagramaren bitartez, eta neurketa horiek beti ere etxe osora zabaltzen ditugu. Hau komentatuta aprobetxatuz, guretzako oso garrantzitsua da, bai plana, helburuak, ditugun zailtasunak ere bai, guztion artean partekatzea. Orduan, normalean egiten duguna da, urte hasieran, bai Nagore dala emakundeko teknikaria bultzatzen duena euskera eta talde motorrak egiten du lehenengo plangintza, eta gero plangintza hori zuzendaritzak taldean partekatzen da, eta gero egiten dugu saio bat jende guztiarekin komentatzeko zeintzuk diran aurten helburuak eta bar. Eta oso gauza garrantzitsua bai gero arloka egiten ditugu zenbait bilera, plan horiek partekatzeko eta dauden edo egon daitezken arazoak edo gainditzeko proposamenak eginez. Gero, hizkuntza ohiturak eta, ez da egiten besterako, orain momentuan, ahalegintzen ari gara, itzulpenen eskaerak jeisten. Hau da, dokumentuak eta e-mailak eta egiten ditugun hainbat gauza euskeraz sortzen. Gerozeago komentatuko dizuet, ze hortik doa gaur azaldu nahi dizuedan praktika ona, baina, erabilera nahiko egonkortasuna eta lortu duenez, pasatzen ari garaia beste idatzizko testuak euskeraz sortzeari. Gero, gure hizkuntza irizpide propioak egin genituen ere bai, eta harrera protokoloan bai badaukagu oso barneratuta euskararen normalizazioa. Normalean, teknikariak etortzen baldin badira, pertsona berriak teknikariak baldira, beti ere hirugarren hizkuntza eskakizuna baieztatuta izan behar dutenez, gure harrera protokoloaren parte sendo bat dedikatzen dugu euskararen normalizazioa jakitera ematen, beti ere euskaraz egiten dira lehenengo harrera horiek eta barrez.
Hor ikusiko dezute, lehen komentatu dezuten, zein garrantzitsua dan, euskararen normalizazio plangintza ez izatea plan aparte bat, ez? Eta Emakunden hori oso argi dakagu. Emakundek dauka plan estrategiko orokor bat, eta bertan daude sartun da aurrerabide plangintza, gure berdintasun plangintza, eta nola ez euskara normalizazio plangintza. Euskara transversala dan bezalaxe, gero egiten dugun ekintza guztietan eta presente izan behar dugu. Orduan, bai gure prozesu mapetan, noski ebaluaketetan, kontratazioan, beti ere hor egonda, plan estrategikoaren parte nagusia izan da, gero horrek egiten du euskara leku guztietan isladatzeako aukera hori, ez? Hemen bekarri dizkitzuet, horrela gure planetik ataratako zenbait zati konkretu ikusi ditzazuten, hizkuntza irizpideak adibidez, banandu ditugu zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza artean. Eta adibidez, zerbitzu hizkuntzan, lehen komentatu duzuten bezala oso garrantzitsua da erakundearen irudia nola tratatzen dugun, eta nola ez herritarrekiko harremana. Eta gero, lan hizkuntzari dagokionez, barne komunikazioa eta lan tresnak, pertsonen kudeaketa, kanpo harremanak eta kudeaketa sistema. Eta hor beste aldean ikusiko dezute, horietatik hartu ditut gutxi batzuk, gaur egun gure gidaliburuan dauzen bezala ikusi ditzazuten, eta komentatu dudan bezala, pertsonen kudeaketan, harrera protokoloan, beti ere lehen hitza euskeraz egingo zaio, dokumentazioa gutxien euskeraz emango zaio, eta hori dana, nolabait prozedura baten barne daukagu idatzita eta horrela egiten dugu. Euskarazko trebakuntzan, ahalegintzen gara bebai, langileei behar dutena edo etengabe hobetzeko erramientak eskura jartzen. Eta horretarako, hainbat ekintza desberdina egiten dira, eta adibidez konkretuki, arretan dauzen 3 pertsonak, gobernuan dauzen perfilak kontutan izan da, daukate bigarren perfil hori, ez? Igual ez dute hainbeste jakinduria, orduan hauekin egiten dira saio bereziak arreta hori hobetzeko. Eta gero oso importantea zen gai horri buruz, kudeaketa sistemari buruz, Emakunden hizkuntza politika arlo estrategiko bat izango da, eta horrela jasotzen dugu prozesu mapan eta gainontzeko plangintzetan. Komentatu dugun bezala, baliabide guztiak jartzen ditugu langileen eskura, eta gero bebai kontratazio plegutan hizkuntza irizpideak txertatzen ditugu eta betetzen direla ziurtatzen dugu. Azken finean, nik uste dut hor bebai administrazio publikoak badaukagula euskara suspertzeko modu oso eraginkorra, kontratazio pila egiten dira, eta hor bebai aurrera egin dezakegu oso modu garrantzitsu baten. Eta azkenean Emakunderen zuzendaritza lidergoa erakutsi izan da urtetan, eta nik uste dut hori bebai oso garrantzitsua da. Orduan praktika ona konkretua komentatzeko, esan dizuedan bezala, printzipioz urtearen poderioz, Emakundek euskara erabiltzen du, Emakundeen langileak euskara erabiltzen dute bere ohiko komunikazioan eta barrez, baina hor bagenukan urratz bat aurrera egiteko, eta zan lan hizkuntza egitea, ez? Orduan, 2018 ikusi gendun aukera potentea edo aldaketak egiteko, eta gehien baten zan euskara gaitasun handia zegoelako, ulermena ziurtatuta zegoelako, esan dizudan bezala, ahozko erabilea sustatzeko eusle metodologia horrek asko lagundu egin zigun,
baino aukera ikusi gendun itzultzaile neuronala etorri zanean, ez? Askotan lan dokumentuak edo adibidez edo emailak euskaraz ez egiteko aitzakia zen nolabait gutxi batzuk ez zutela ulertzen, ez? Eta orduan itzultzaile neuronala hori martxan jarri zanean, ikusi gendun aukera pixka bat aurrera egiteko. Eta orduan, pixkat, praktika ona zertan gauzatu dugu, gaitasunaren arabera, bai dokumentu laburrak edo gaitasun gehiago dutenei dokumentu luzeaz, euskaraz sortzea eskatu diagu. Eta, baliatzen gara pixka bat itzultzaile neuronalarekin hori nolabait gainbegiratzeko, eta gero Jaurlaritzak badauka idazlagun deitzen den zerbitzu bat, ze hor, euskaraz bidaltzen baldin badozu, nolabaiteko begirada bat ematen diote, da zuzendu egiten dute. Orduan, prozedura honekin, bai gaitasuna duten, zen hainbeste gaitasuna ez duten pertsonek, euskaraz sortu dezakete. Zelan egin gendun prozedura bera? Lehenengo zirriborro bat idatzi zen, Euskara batzorde edo taldetxo horretan partekatu zen, da gero zuzendaritzarekin bebai, bertan onartu gendun, eta gero zerbitzu langile guztiekin, bilerak egin ziren prozedura jakitera emateko, eta ikustak abertzen nolako zailtasunak edo zen nolako resistentziak ikusten genituen, eta gero hoiei erantzuna emateko, ez? Eta, behar bada urratzikia iruditu daiteke, baina dokumentu laburretatik hasita, nik uste dut pixkanaka gure helburua izango dela, azkenean ez bidaltzea isra edo itzultzera edo nolako dokumentuak eta danak barnean egitea, ez? Bukatzeko, bai esan nahi nuke, hogeian, urrezko bikain zigurtagiria lortu genuela, eta nik uste dut ni asko postu nintzen horrek langileen esfortzua eta nolabait horren aitorpena izan zelako, eta gero bebai jarraitzeko pizgarri potentea izan zelako, ez? Baina bertan bebai baditugu hobetzeko proposamen batzuk eta horiekin jarraituko dugu. Bukatzeko, emaitzak eta erronkak, emaitzak idatzi laburrak euskaraz idaztea modu naturalean, hori gustatuko litzaiguke lortzea. Idatzi laburrak gero eta gehiago idazten dira euskeraz, gaur egun 70%, eta gero oso garrantzitsua da bebai langile berriak prozeduran sartzea, eta, komentatzen genuen gaitasun justua dutenen kasuan, baditugu erramentak gaitasun justu hori edo resistentzia hori gainditzeko. Eta aurrera begira, urratsak egiten segituko dugu, langile berrien segimendua egingo dugu bebai, eta neurketak sistematikoki egiten ditugu, mintzagramak edo emailen neurketak, tipo desberdinak, eta beti ere horiek, komentatu dizuedan bileretan eta, jendeari bueltatzen dizkiogu. Normalean aprobetxatzen dugu, abenduan dagoen euskararen egun aste horretan egiten dugu ebaluazioa bueltatzeko bilera, eta aprobetxatzen dugu bebai gauza kulturalen bat edo hitzeko eta azken finean gaia suspertzeko. Eta eskerrik asko benetan, zugun arretagatik. Eskerrik asko, Zurine. Nik uste dut hemen, azkenengo diapositiba honetan komentatu duzuna oso garrantzitsua dela, zuen egoera ikusita identifikatu zenuten, beste
bueno, zero betu bat, edo behintzate hor urratz bat emateko sortze hizkuntzan, praktikan jarri duzue, eta emaitza onak eman ditu, eta horren jarraipena egingo duzu, ez? Nik uste dut hori bilatzailean, orain laster ikusiko dugun bilatzaile horretan, nik uste dut klabea hori da, ez? Aurrena identifikatzea ze arazo daukagun, ze gabezi, eta, ikustea ze tresna, ze dinamika, zer egin dezakegun horri buelta emateko, ez? Erakundaren arabera agian ez gaude maila horretan, gure arazoa ez dela euskara sortzen, igual gure arazoa da ez dago gaitasunik edo ez dela erabiltzen bastakit, ez? Bezeroekin, ez? Ahozko harremanetan, arazo bakoitzari, bere konponbidea edo bere tresna, ez? Horregatik, baditugu denetarik, ez? Bilatzailea. Bilatzailea jada Euskaliten webgunean dago. Beraz, Euskaliteko webgunean hor praktika honen bilatzaile horretan, hor sartzen baldin bagara, hor ikusiko dugu. Bestela ere badago lotura zuzena, baina egia pizkat luzea dela. Hau gertatu zitzaion, orain dela urte asko, Bill Gatesi. Aurkeztu zuenean, ez dakit zein zen, Windows Millennium edo... Nire zai gertatu, Hor dago, Orduan, lotura zuzena jartzeko helbidean hizkuntzen kudeaketa bilatzailea. Bestela, Euskaliteko webgunetik, badago aukera ere gaztelania sartzeko, naiz eta praktikak gero euskaraz egon. Hori ere etorkizunerako gure asmoa da praktikak itzultzea. Neuronalarekin, itzultzaile neuronalarekin, euskarate gaztelaniara, sortu egin dira euskaraz, baina badakigu, eta hau bitzia da, orain Nainoak esan dit 350 pertsona inguru daudela interneten bidez ekitaldia jarraitzen, eskerrik asko. Kriston jendetza, euskaraz egin den ekitaldi baterako, euskara hutsez. Badakigu, hor ere badagoela jende asko, hizkuntza kudatu behar dituenak, baina euskaraz ez dakienak. Eta hoientzako ere tresna baliagarria izan behar da. Horregatik, praktikak ere, gaztelaniaz jarriko ditugu, beraientzako ere baliagarriak izan daitezen. Hau da bilatzailea, lehen ikusi dugu PowerPointean, orain hemen ematen badiogu, hemen agertzen dira, bi praktikak, kentzen badugu hau eta jartzen balin badugu beste sektore bat agertu dira, eta hemen agertzen dira 56 praktika horiek. Zikautxo, Koprezi, hemen ditugu Bidelan, eta honi ematen badigu, ea funtzionatzen duen, PDF-a zabaltzen da, aurreneko horrian erakundaren datu batzuk agertzen dira, zer da Bidelan, hau nortzu dira, zenbat dira, horren inguruko informazioa, lehen aipatu duena, harremanetarako datuak hor jarrita daude, praktika interesatzen bazaigu, erakundea interesgarria balin bada, hor ditugu datu horiek harremanetan jartzeko, eta praktika honaren azalpena hemen azaltzen da, eta hemen ikusten da, intraneta, kasu honetan, lan hizkuntzan, barne komunikazioan, nola aldatu duten, intranet berria, Bidenet, eta ez dakit. Hau da, adibide bada. Beraz, badago praktika ona, baina baita ere, eta guretzako oso garrantzitsua den kontu hori ere, harremanetan jartzeko, aukera hori. Hau osatzen joango gara esan bezala, gauza gehiago jarriko ditugu, momentuz material batzuk ere hemen eskuragarri, kudaketa aurreratuaren eredua, beste kudaketa bilatzaile batzuk, horien artean ere berdintasun bilatzaile ere badago Euskaliten webgunean, emakunderekin batera garatutakoa, berdintasunarekin, genero berdintasunarekin lotutako praktikak eta hor ere baditugu, eta hau, hizkuntza politika salburuetzarekin batera garatutako bilatzailea. Eta hizkuntza politikarako salburuetzarekin batera ere garatutako kudeaketarako integraziora gida. Hasieran Miren Dobaranek aipatu duen gida, aurten ere sortu duguna. Aurten gauza nahikotxo atera ditugu, proiektu hau, gida hau, hasieran pasan urterako izan behar zuen, baina badakizue musukoarena eta ber zer gertatu duten, aurten atera da, eta hor daukagu gida hori, ez? Kudeaketa horra eta hizkuntzen kudeaketa lotzeko. Beraz,
hemen daukagu, ja, prest bilatzailea jolasteko, bai, ikusteko eta ikasteko. Esan bezala, hemen daude hasierakoak, bai, aurten lortu ditugun praktikak, baina joango gara hurrengo urteetan ere elikatzen. Zuzena, lotura zuzena, hau da, euskalit.net, hizkuntzen kudeaketa bilatzailea. HKB jar genezakeen ere, baina hori igual etorkizunean ja dakigunen zertaz ari garen. Momentuz hizkuntzen kudeaketa bilatzailea, baina ere Euskaliteko webunetik agian sarbidea errazagoa da, bai? Hurrengo pausoak, bueno, praktika gehiago, eta zorionez baditu, batzuk ere oraindik jaso gabe ditugu, eta bakigu jasoko ditugula, eta prest ditugunean igoko ditugu. Gure nahia ere da sektore gehiago izatea, ahalik eta sektore gehien izatea. Eta gai edo kudeaketa esparru gehiago, baditu hor nahikotxo, baina adibidez lidergoaren inguruan gustatuko litzaiguk ere praktika batzuk izatea, eta beste esparru batzuetakoa. Aukera gehiago ere jarriko ditugu bilatzailean, adibidez gaiak proposatzeko. Ni gustatuko litzaiguk, gure erakundean arazo bat hau da. Ea lortzen dituzuen, honen inguruko praktikak. Bueno, saiatuko gara. Praktikak igotzeko ere, aukera izatea, erakunderen batek nahi balin badu, praktikaren bat igo, ikusten duelako egiten duena, baliagarria izan daitekeela bestentzako, aukera hori egongo da. Glosario bat ere egongo da, badakigu hemen gaudenok ziurrenik hizkuntzen kudeaketaren inguruan, badakizkigu gauza asko, 8 hizkuntza, zer den Euskara plana, zer den hizkuntza politika bat, baina beste batzuek ez. Eta garrantzitsua da ere, beste jende batera ere iristea, kontu hauekin. Nik uste dut hemen gauden guztio gaudela lehenengo mailan, Champions, baina lehenengo mailan bai. Baina hor kanpoan jende asko dago oraindik baloiari pare bat toke bakarrik eman dizkionak, ez? Orduan, hoiei ere zuzendu behar gara. Eta azkenik, horrelako ekitaldi saio gehiago egingo ditugu. Eta gure asmoa da, datorren urtean ere, horrelako saioak antolatzea, egoerak, nik ez dut, aukera ematen badu beste formatu batean. Hau aurkeztea izan da, bilatzailea aurkezteko izan da, 4 praktika entzun ditugu, eta nik ez dut oso interesgarriak izan direla. Nik ez dut, egin dezakeguna ere da, hau beste modu batean antolatuta, maiekin eta galderak egiteko aukera egotea, eta hau zer, eta ze zailtasun, beti daukagu gauza hori, hau egin duzu lortu duzu, baina ze zailtasun izan duzue, edo hau nola lortu duzue. Horiek ere komentatzeko, hor ere aukera egon daitekela etorkizunean horrelako saioak egiteko. Eta besterik ez, bai, eskerrak eman, hor atzean egon zareten guztioi, gau guztia antolatzen, teknikari eta bar, Ainoa Egaña lankidea anatzean eta bilatzaileari forma ematen eta proiektuaren barruan, Laura Nogueras ere, HPS-etik Edurne Pérez de San Román eta Ainoa Delgado, ez da hemen ni nago, baina jende asko parte hartu du, eskerrik asko. Eta esan dakoa, honek izango du jarraipen bat eta jarraituko dugu osatzen. Besterik ez, eskerrik asko saiora gerturatzagatik, gurekin egoteagatik, eta interneten bidez jarraitzen ari zareten guztioi, berdin, eskerrik asko hor egoteagatik, eta hurrenera arte. Eskerrik asko.